ikertuta dagoen zein izan daiteken afasia hizkuntza batean eta ez bestearen arrazoia, edo honekin lortu nahi duzuena hori ikertzea erren nahi dut, badago ikasi egin dena arrazoiak non dauden edo? Bai, bueno, egia da literaturan asko dago bereziki azken urteetan, bai, elebidunak edo eleaniztunak direnak, bueno, garai batean bakarrik ebaluatzen ziren hizkuntzetako batean, baina aspaldien ikusi da garrantzitsua dela guztiak ebaluatzea lehen esan dudan arrazoiagatik, ez? Orduan, saiatu dira, edo, bueno, hainbat lanek heldu diote aztertzeari ze faktorek izan dezaken eragina, zein aldagik izan dezaken eragina, hizkuntza batean bestean baino arazo larriagoak agertzeko edo alegia kalteak paraleloak edo paraleloak ez izateko, ezta? Orduan horren atzean badago literatura. Gure helburua ez da hainbeste hori, baizik eta euskaldunak nolabait esan ebaluazio, kalitatezko ebaluazio bat egin ahal izateko tresna fidagarri bat izatea. Hasierako urrats bada nolabait esan gurean gertatu dena da gehienetan ebaluatu izan direla hizkuntza handietan, alegia, edo frantsesez iparraldean edo gaztelaniaz hegoaldean. Eta euskarazko ebaluazioa egin denean, norberak, logopedak berak egindako itzulpenetan, baina oso garrantzitsua da, testoiek, gero ebaluazioa fidagarria izango bada, testoietan kontrolatu behar dira, hainbat ezaugarri, ez bakarrik linguistikoa, baita, Marik lehen esan bezala, psikolinguistikoak ere, baitzen luzera zein den edo, hau da, hitz bat edo beste bat aukeratu, garrantzitsua da. Ez da berdin, maiztasun handikoa izan, txikikoa izan, hitz luzea izan, hitz laburra izan, orduan horiek guztiak ongi kontrolatu behar dira. Lehen gauza zela pazientearen ama hizkuntzan tresna bat eskaini ahal izatea, zeren eskaldunak nola ez diren beti edo euskaraz aztektuak, zeren edo bai badira bana ez tresna fidagarri baten oinagian, azkenean ez dakizu erakusten dituen zailtasunak diren bere hizkuntzaren ezagutzagatik, agian erdaraz ez baita hain trebe, edo benetan afasiaren gatik. Orduan, hau da, lehen gauza da izatea bederen tresna fidagarri bat euskaraz. Eta ondotik, diozun bezala, norbaitek nahi badu ikertu zergaitik edo ea beti gertatzen den hizkuntza batean agertzea sintoma batzu eta ez bestean, tresna hori ere erabiltzen ahalko da. Edo ere, adibidez zerbait interesgarri, hizkuntza familiaren arabera, tipologikoki hurbil diren hizkuntzak, agian sintoma berdinak agertuko dira, ez dakit, ematen dut euskaraz eta turkieraz eman dezagun, eta frantsesez eta gaztelaniaz, ere sintoma desberdinak, baina antzekoak frantsesez eta gaztelaniaz. Orduan, horrek albidetuko luke alako konparaketa lanak ere egitea. Bai? Hori, ezaugarri tipologiko ez gain, Marik esan duen bezala, hizkuntzen arteko distantziaz gain, adibidez, bigarren hizkuntza hori noiz ikasi duzun horrek ere eragina izaten aldu sintomak antzekoago edo desberdinago ager daitezen literaturak erakutsi duenez, orduan. Oso ongi, mila esker Amaia eta Mari. Jarraituko dugu bigarrenarekin. Ebaluazio familiarra egiteko oinarrizko tresnak, demo bideoa, Xabier Zupiria, Pasaian Txoko Osasun Zentrua. Egunon, eskerrik asko etortzeagatik. Azken urteetan, familia arreta landu dugu egoiliarrekin. Familiako medikuntzako egoiliarrekin eta erizaintza komunitarioko egoiliarrekin. Eta nabaritu dugu, zur bezala, tresnak falta direla, materiala falta dela euskeraz. Eta gainera, gero eta egoiliar gehiago euskaldunak dira eta tailer horiek euskeraz egiten ditugu. Orduan, pentsatu genuen testo bat egin ordez, bideo bat egitea. Bideoan erresago ikusiko zelako nola egin genograma bat, generalean, zerbait nola egin testo batean astunagoa egiten da, gehiago kostatzen da, eta bideo batean ikusi egiten da, ez da? Orduan, horregatik pentsatu genuen bideo batean egitea. Ikusi dezakezu hemen, unitate dozentean, hor goien jartzen duen izen luze horretan, Gipuzkoako familia eta komunitate arretako irakaskuntzako unitate multiprofesionalean.
unitate dozentean, koordinatzen da pixka bat, bai famili mediku eta bai erizain komunitarioen formakuntza egoiliarrak direnean. Bai? Ikusi dezakezue grafiko honetan, nola joan den igotzen, azken urte hauetan horiz daude famili mediku egoiliarrak. Orain dela 10 urte 20 inguru bazian, orain 40 inguru sartzen dira formakuntza egitera. Eta erizaintza komunitarioa 2014an hasi izan, 3 ikaslekin, eta momentu honetan aurten 14 datoz, 14 etorri dira. Guk ematen dieguna da, tailerren bitartez eta lanen bitartez, arreta familiarean formakuntza. Irudi honetan ikusi dezakezue, bai espezialide batean eta bai bestean, zenbat gaitasun dauden deskribatuak eta horietatik zenbatek duten zerikusia arreta familiarrarekin. Egoiliarrak batzutan esaten dute, eta guk zertako egin behar dugu arreta familiarra. Ez alda hori psikologoen lana. Eta guk erantzuten diegu, bueno, familia mediku edo erizain komunitarioak zeate, eta, bueno, ez dezu inoiz adibidez garun bat operatuko, etxate neurozirujanoak, baina horren inguruko gauza asko ebaluatzen ikasi behar dezue eta jakin behar dezue gaixoiekin egoteko, ez? Eta kasu honetan berdin, gehiago, atzo Maialenek esan zuen bezala, eredu aldatu danean, ja ez gaude hain zentratuak gaixoan edo hori da helburua, baizik eta personan. Orduan, gaixotasunan zentratu beharrean, personan zentratzen bagera gauza betenak garrantzi gehiago hartzen dute. Eta familia zergatik. Familia asko debatitzen dute, egoiliarrek ez pentsa. Familia eredu ezberdinak daude, ja ez dalen bezala eta ez dakizer. Baina badago hor, oinarrian familia inguruko persona horiek duten garrantzia. Eta argi dago, gehienetan, askotan laguntza iturri dela, asko laguntzen digutela, denen artean lan egiten badegu, baina egia da baita ere, segun eta nolakoa diren familia guztiak, eta nire lagun batek esaten duen bezala, familia guztiak kanpotik begiratuta arraroak dira, egia da baita ere, batzutan zailtasunak daudela, eskutartean daukaten horri aurre egiteko. Oso tipikoa da, gaixotasun bat dagoenean, orain arte behintzat, etxeko ama edo izatea hor bolkatzen dena, eta besteen bizitza ez dela asko aldatzen. Eta era estereotipatu batean ikasi dugu ere bai. Esaten dut, era estereotipatu batean, ez da, era zientifiko batean ikasi dugu, badibidez ama horri esaten, aurrena zuk zaindu behar dezu, porque bestela ezingo dezu zaindu. Eta horrelako gauzak esaten ditugu. Aurrena zuk egon behar dezu ondo. Eta, klaro, askotan aurkitzen gea, emakume horrentzako gauza importantenetako bat dela, etxekoak zaintzea. Orduan, naiz, gertatzen zaigun bezala, botikekin ere bai, ematen dizkiegun aholkuak ez dira erabilgarria beraintza. Horregatik da importantea familiaren azterketa bat egitea, ikusteko zer gertatzen den familia hortan nola egiten dioten aurre krisiari. Bukatu da? Bueno, idea nagusia hori da, ezta? Bai ez, garrantzitsua dela, eta orduan lanean jartzen ditugu, eta oinarrizko tresna bada genograma bat ez ere. Orduan, bideo bat prestatu dugu, ez dugu denbora ematen ikusteko, hemen daukazu zintzilik, eta bideo hortan ikusi dezakezute, nola, pausos pauso, nola egin behar, egunen batean pentsatzen behar, gozen genograma bat egitea, sartu hor, eta ikusiko duzu pixka bat, zein diren pauso horiek, bale? Familiaren azterketa, oinarrizko tresnak. Larraitz 51 urteko Andrea da. Aspaldi nekea, buruko mina eta insomioarekin dabil. Ez dugu hobekuntzarik lortzen, eta ezin dugu azaldu zergaitia. Badakigu etxean zama handia duela. Horregatik genograma egitea erabakitzen dugu, azalpenen baten bila. Neska denez, borobil batekin marrazten da, mutila balitz, laukitxoarekin. Jaioturtea goian ezkerretara jartzen da.
Adina borobilaren barruan. Borobilaren eskuinera goian lanbidea. Azpian dituen gaixotasun kronikoak edo jokabide kaltegarriak. Genograma momentu bateko argazkia da, beraz, ez ahaztu inoiz data jartzea. Ez ahaztu ere ez gaixoan orden adieraztea. Bestela, genograma osatzean ez da jakingo norden gure gaixoa. 18 urte egin zituenean, Larraitz, mutil lagunarekin, Aritzekin, Pasaiara bizitzera etorri zen. Aritz 1975 urtean jaio zen, eta mekanikoa da. Haurtzaroan, arretaren falta trastornoa diagnostikatu eta tratatu zioten. Larraitzek 17 urte zituela, oraindik gurasoekin bizi zela, haurdun geratu zen, Aritzena, eta abortatu egin zuen. Elkarrekin bizitzen jarri eta berehala haurdun geratu zen Larraitz, eta ezkondu egin ziren. Haurra galdu zuen, 2000 urtean. Jarraian berriz haurdun geratu zen, eta berriz galdu zuen haurra, 2001 urtean. 2002 urtean berriz haurdun geratu zen, eta haurdunaldia hobeto joan zen, hala ere haurra hilda jaio zen. Semea edukitzeko irrikitan bi bide jarri zituzten martxan, adopzioa eta ernaltze lagundua. Abortoa probokatua denean isa batekin adierazten da, eta bat-batekoa denean puntu batekin. Urtea eskubitara jartzen da. Haurdunaldia hiruki batekin adierazten da, eta barruan dituen hilabeteak. Jaio berritan hiltzen bada, jaioturtea ezkerrean eta urte berdina eskuinean, isa bat laukitxo edo borobilean eta 0 zenbakia barruan. 2005 urtean, Errumaniatik urte bateko mutikoa ekarri zuten, Iban. Iban hasieratik oso mugitua zen. Iban iritsi eta berehala ernalketa in vitro teknikarekin Larraitz haurdun geratu zen. Adoptatutako semeak lerro etenarekin adierazten dira. 2006an bikiak jaio ziren, bi arrautzekoak, amets neskatoa eta emaitz mutikoa. 2008an bikiak jaio ziren, era naturalean, laguntza teknikorik gabe, arrautza bakarrekoak, mutilak eta antza handikoak, eki eta poliki. Horrela adierazten dira bikiak, bi arrautzekoak badira erdian lerro etenarekin, arrautza bakarrekoak badira hiruki itxiarekin. 2015etik txakur bat bizi da beraiekin, Pipo. Horrela adierazten dira maskotak genograman. Maskotek garrantzia handia izaten dute familietan. 2020 urtean, pandemian, Larraitzen aitak ama ia hil zuen. Pedro, alkoholikoa eta zelotipikoa da. Amak 4 hilabete ospitalean pasa zituen. Bat uzian. Aita kartzelan dago orduz geroztik eta ama bakarri geratu da. 2021ko udaran, Aritz eta Larraitz banandu egin ziren. Larraitzen aizpek, berak bezala, 18 urterekin etxetik alde egin zuten bikoteekin, baina urrutira. Itxaso Madrilera, ezkonduta dago, alaba bat du, eta aurretik 2 aborto izan zituen. Maider Londresera joan zen bere bikoten eskarekin, eta elkarrekin bizi dira orduz geroztik Londresen. Homosexualak eta bisexualak agiri den moduan marrazten dira genograman. Eta transgeneroak horrela. Bikote harremana argitzea komeni da. Ezkonduta, bananduta edo dibortziatuta dauden. Edota konpromesua duten naiz eta lotura legalik ez izan. Komeni da ere adieraztea noiztik noiz arte. Larraitzen amak, Larraitzek eta bere 2 aizpek denek erretzen dute. Amaren katua, Pitxitxi, 2021 urtean hil zen. Larraitzen aitak abusu sexualak eragin zizkien behin eta berriz amari, Larraitzeri eta Itsasori. Hirurek, Maider, alaba gazteena, babesten zuten aitarengandik. Aritzek 2 anai ezkondu ditu, seme-alabekin, eta nahi bat ezkongabea. Bera bezala, arretaren defizitaren trastornoarekin. 2 gurasoak minbiziarekin hil ziren. Ama, Aritzek 14 urte zituela.
Aritzek eta arkaitzek txikitatik negligentzia pairatu zuten, eta tratu txarrak jasan zituzten. Aritzen amak ez zituen ondo zaintzen, oso mugituak zien biak. Banantzean, Larraitz etxean geratu da lau bikiekin eta txakurrarekin, eta Dolores bere ama beraiekin etorri da bizitzera. Aritz eta Iban beste etxe batera joan dira bizitzera. Larraitz ondo konpontzen da Aritzekin eta bere amarekin, eta gaizki aizpekin. Haserre dago hauekin amaren ardura guztia berak duelako. Iban nabarmenki gutxi maite du, eta ametsekin liskarrak ditu. Beste hiru bikiekin, mutilak hauek, ondo konpontzen da. Larraitzen genograma egiterakoan, Larraitzen hainbat estres iturri ikusi dugu. Eta jabetu gera, estres iturri asko dituela. Goazen orain estres iturriak sistematikoki aztertzera. Estres iturriak bi taldeetan banatzen dira, normatiboak eta ez normatiboak. Normatiboak belaunaldiarekin, adinarekin edo momentu familiarrarekin zerikusia dute. Inguruko kideek antzekoak izateagatik edo momentuagatik espero daitezkeelako eramangarriagoak gertatzen dira. Ez normatiboak estrak dira, belaunaldi, adina edo momentuagatik espero ez direnak. Kontuan izan behar ditugu ere egin gabeko doluak, estres iturri kroniko izaten baitira. Larraitzek belaunaldiko guztiek bezala 2008tik 2022 pandemia bat bizitu du. Larraitz emakume heldua da. Agian nahikoa heldu gabe atera zen iesi etxetik eta gabezia batzuk ditu. Esan daiteke, bere adinean dagokion bezala, besteen zainketan zentratua dagoela. Hala ere, zama astunegia du. Komeni zaigu Sarit testa pasatzea, amaren zaintzaile nagusi bezala, gainzama duen neurtzeko. Helbide horretan klikatuz gero, Sarit eskala bete daiteke, eta puntuazio bat ematen dizu. Larraitzek 76 punto ditu Sarit eskalan. Eskalak 22 item ditu, eta gehienez 88 puntu eman ditzake. Larraitzen 76 puntuek gainzama larria suposatzen dute. Larraitzen familiak gainera 5 nerabe ditu, horrek suposa dezakeen estresarekin. Horiez gain, gertakari estrak gerta daitezke, egokitze alegina eskatzen digutenak. Hori neurtzeko bizitza gertakarien eskala erabiltzen da. Eskala hori lotura honetan bete daiteke, eta puntuazioa ematen dizu. Larraitzen kasuan, puntuazioa 188koa izan da. Eskalaren arabera, azken urtean Larraitzek izan dituen aldaketak ez dute arriskuan jartzen. Hauxe da tresna honek duen ezaugarri bat, estres iturri akutuen ebaluazioa egiteko baliagarria dela, baina ez dituela kontuan hartzen estres iturri kronikoak. Eta horiek garrantzitsuagoak dira Larraitzen kasuan. Kontuan hartzen baditugu bukatu gabeko doluak, zerrenda luzea da. Aitaren abusuak, abortuak, aizpekin harremana, banantzea, dolu asko egin gabe. Estres iturri kroniko handia. Estres zama handia du Larraitzek. Eta laguntzak? Maiz familia laguntza iturri garrantzitsuenetakoa da. Hala ere, familia disfuntzionala denean, laguntza iturri baino gehiago, estres iturri bihurtzen da. Apgar testak gaixoak familia laguntza bezala hautematen duen neurtzen du. Larraitzeri testa pasatu genion eta 3 puntu eman zituen. Hau da, bere familiak disfuntzio larria du eta Larraitzek ez du laguntza bezala hautematen. Ez du onartzen aizpek amarekiko hartu duten distantzia eta adierazten duten interes falta. Familia batek dituen laguntzak eskema batean biltzeko ekomapa daukagu. Ekomapan 3 mailetan salkatzen dira baliabideak. Informalak, sendia adibidez, tartekoak, familia nuklearra, lagunak, bizilagunak, eta formalak, osasun sistema, zerbitzu sozialak,
laguntza elkarteak, eliza. Lerroen zabalerak laguntzaren garrantzia adierazten du. Larraitzen kasuan, aritz senarroia eta ama dira laguntza iturri nagusiak, baliabide informalak. Lagunak eta bizilagunak ere laguntza iturri garrantzitsu dira, tarteko baliabideak. Baliabide formalak baditu ere, langile soziala, familia medikua eta erizain komunitarioa. Abgar kontutan hartuta, ez du laguntzik sentitzen familiaren gandik. Aizpen interes faltarekin sufritzen du. Badu Larraitzek gaitasun on bat. Dituen errekurtsoak erabiltzen ditu. Argi geratzen da Larraitzek zama handia duela eta bere sintomak horrekin lotuta daudela. Halere, kemena du, errekurtsoak ditu eta errekurtsoak erabiltzen badaki. Familia medikuak puzle baten moduan osatzen ditu familiaren genograma eta baliabideak urteetan zehar. Halere, maiz, informazioa hori era sistematikoan biltzea komeni zaigu. Genograma eta ekomapa eraikiz. Eta informazio hori dena izan da, orain zer? Hurrengo pausoa entrevista familiarra egitea izango da. Estresore horiei era eraginkorrean aurre egiteko errekurtsoak aztertu eta baloratzeko, familiarekin batera. Eskerrik asko, Xavier. Guazen hirugarrenarekin, COVID-19arekin kutsatutako eta esfortzu disnea garatzen duen gaixoak ivermectinan oinarritutako tratamendua etxean hartzen du. Andrea Saez, Aran Bizkarra, Osasun Zentro. Gaixo, egunon guztioi, eskerrik asko etortzeagatik. Guken genuen kasu kliniko hau gure Osasun Zentroan, Gasteizen, eta hemen etorri gara pizkat kasua azaltzeko. Hau izan zen, 81 urteko emakume bat, COVID-19 diagnostikatua izan zena, eta bere evoluzioa nahiko kostatu zitzaionez osatzea eta aprobetxatuz gure Osasun Zentroan genuela mediku bat ivermectinarekin lana egiten zuela, berari azaldu genion pizkat arriskuak eta abantaiak eta erabaki zuen tratamendu hartzea. Aurrekariak bezala, bera psoriasia zeukan, osteoporosia, antietate depresioa eta COVID-19 aurkako 3 txertoak jarrita. Ohiko tratamendua, hemen daukagu, ziklopirox, duloxetina, eta eta beste batzuk behar izan ez gero. Beraz, gure helburua hori izan zen, etxean tratatzea ivermectinarekin oinarritutako tratamendu kombinatu batekin 81 urteko emakumea. Hau izan zen pizkat garapena, beraz izen urtarrilaren batean sintomekin, mukiekin, asteniarekin, estarriko minarekin, sintoma guztiak ziren arinak, padua bat izan ez. Hurrengo egunean egin zuen testa positibo emanez, eta sintomak aragotu egin ziren, gehien bat arnaz sintomak ez, pizkat larriagotu ziren. Estarriko minan ditu zen, espektarazioa kostatzen zitzaion, eta orduan, hasi zen parazetamola 8 orduro hartzen. Hurrengo egunean klinikare agotu egin zen, hasi zen gauean zer ditzen, sentsazio distermikoarekin, eta ez dakigun sukarra zeukanala ez ezuelako neurtu, eta hori garrantzitsua esfortzuko disnearekin, bere egunerokotasunarekin ezin zuen jarraitu etxean. Hurrengo egunean konfirmatzen da COVID-a Osakidetzako testarekin, eta bostean eta 6an sintomekin jarraitzen du, eta ikusita ez dela aurrera joaten, proposatzen zaio tratamendua egitea. Beraz, sinatzen du baimendutako egoertatik ezberdinak diren medikamenduen erabileren baimen informatua, eta azten da tratamendu ambulatorioarekin. Eta hemen daukagu tratamendu, ivermectina, 0,4 mg kilo bostegunetan, azitromicina, acetilcisteína, vitamina D3, vitamina C, zinc, hartzen dena ivermectinarekin, budesonida inhalatua ere, inhalazio 24 orduro, melatonina gauean, eta gomendatu genion ere dieta osasuntsua eta gorputzaren mugimendua egitea. Eta tratamendua hasi eta aurrengo egunean berarekin jarri ginen kontaktuan, eta naiz eta sintomak jarraitzen zuten arren, bai sintoma batzuk asko arindu ziren, gehien bat estarriko mina eta mukiak. Hurrengo egunean esfortzuko disnearik jada ez dago, eta ez dula asko gutxitzen da.
eta hurrengo egunean ja behatzian, sintomen hobekuntza bat ematen da, egoera orokorrean hobeto dago, eta gainerako sintoma guztiak desagertu dira muki arinak izan ezik. Hemen ja bera ondo sentitzen da. 11 isolamendua amaitzen da, eta naiz eta oraindik etxetik ez den ateratzen, bai etxe barruan ohiko jarduerak egiten ditu tolerantzia onarekin, eta ja da hori esfortzuko disne hori gabe. Eta pizkanaka badoa aktibitatea toleratzen, ez? Adibidez gero ja ateratzen da eta bere bizitza egiten du etxetik kanpo, eta ja hurrengo 2 egunetan bere buruagai ikusten du aktibitate fisikoa egiteko, ez? Pizkanaka hori egunean ordubeteko paseoa emateko. Beraz, kasu honekin, esperientzia honekin, esan dezakegu, hori kasu honetan, tratamendua iraginkorra izan dela, beste ikerketa batzuetan ere agertzen den bezala, ez? Hainbat metanalizi eta berrizkuspenetan. Eta, pazientearen ere partez, eskerrik asko. Hain zuzen ere nire amama zena. Eskerrik asko, Andrea. Galderaren bat baldin badago, altxatu eskua, mesedez? Altxatu izan dela, Frantzian adibidez. Bakizu zerbait hortaz? Bueno, debekatuta, ez daki debekatuta, porque erabiltzen da gaixotasun askotan. Orduan, Frantzian da gainera daukate 4 mota ivermectinak kutsatan, hemen bakarrik dago bat. Eta debekatuta berez, ez dut uste berez debekatuta. Bai, eztabaida handia dagoela, hori egia da. Orduan, hau dira denak, tratamenduak fuera de fitxa teknika ditzen direnak, edo esan duguna, ez? Baimen informatua, erabiltzen duguna bezala, adibidez, pregabalina edo beste tratamendu batzuk, ez? Fitxaz kanpo. Oso ondo azaldu behar da, onurak eta efektu desiragaitzak olako tratamendutan, ez? Bueno, hau asko eginda, ez? Segurazki entzungo du horrengo saioetan, ospitaletan, hasieran pandemian asko ibili dira tratamendu ezberdin asko, baimen informatuarekin. Eta bai, herrialde batzuetan oso erabilia izan da, Indian adibidez, Indian, Mexikon, Hego Ameriketan, eta beste herrialde batzuetan ez. Bueno, hemen Europan daukagu Txekia eta Eslovakian onartua edo erdi onartua bezala, Portugalen ere erabili izan dute, eta munduan Japonen ere asko erabili da leku batzuetan, Afrikan, eta beste herrialde batzuetan, baimena leku guztietan dagoen beste gaixotasun bat tutsuentzat badagoela. Gero bai dagoela ez da bai da. Hori ere egia da. Baina, ez bakarrik ivermectinarekin daude, hidroxikloroquina, gero fluvoxamina ere, dago ere hor ikerketak aldekoak, baina, hortxe daude. Dakiten entzun dizu da. Bai, oso interesgarria, esker. Bueno, nik ez dut memoria hundirik, baina nik uste dut irakurri egin dudala ere ivermectina eta COVID-aren erabilera ez dela, ez dakit oso eztabaidagarria, hori, ez dakit, bai, hori nik uste dut dela entzun dudana, bai, irakurri dudana. Hori da, eztabaida dago ez bakarrik honekin, eztabaida asko gonda medikamentu merkeekin, patenteri gabeko medikamentuak oso eztabaidatuak izan dira, eta ez bakarri hori, ni nahi baduzue, ematen dizuet aukera, CM-eretzi early jartzen duzue, eta hori ikusi ezakezu ikertu diren medikamentu guztiak. Adiez ivermectina ditu 82 ikerketa. Fluvoxamina 6, budesonida beste lau edo 5. Hor daukazu aukera ikusteko medikamentu merkeak ze ikertuta dauden. Baina gero gertatzen da kontu bat. Nork eskatuko du adibidez fluvoxamina edo lako bat, ez? Onartu izatea. Normalean, eskatzeko onarpena izan behar da erakunde bat edo gehien bat izaten dira enpresa farmazeutikoa patenteri gabez daudenean oso zaila da eskatzea. Adibidez fluvoxaminak, ivermectinak igual ez dauka olako ikerketa aldekorik handiak,
dira txikia, bueno, daude handiak, baina dira prospektiboagoak, ez dira hainbeste ensaio klinikoak, daude ensaio klinikoak, baina txikiagoak. Baina desfluvoxamina dauka ikerketa bat Oxforren, baina gero, aldekoa, baina nork eskatuko du, ez? Ebaimentzea, nork eskatu behar du. Inork ez badu eskatzen, ez daukagu aukerari. Bueno, aukera daukagu fitxaz kanpo, baina onartu izateko medikamentu merkeak oso zaila da. Budesonida ere dauka ikerketa handi bat Inglaterra. Ni hori, egon bidatzen zaitut, CMR Early, webgunean hor daude ikertu diren tratamendu guztiak, bai merkeak direnak eta bai eta garestiak direnak edo berriak. Azken honekin lasaiago geratzen naiz, zeren egia da, farmakologia eta dirua eta, bizi gara mundu batean eta, bai, agian arrazoia izango duzu. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Andrea, zure burua ez dut aurkeztu. Ni Antxona Pineiz naiz, lankidea Andrearekin osasun zentroan, eta, hor mediku talde eta erizain talde bat, ibili gara eskaintzen gaixoari ze aukera zeuden, eta gaixoak eta familiak erabakitzen zer nahi zuten tratatu. Mila esker. IGA, haur euskaldunengan hizkuntzaren garapen atipikoa aztertzeko tresna, Mari Purkie eta Mari Jose Ezeizabarrena EHU. Berriz, beraz beste gai bat oraingoan, baina beti hizkuntza arazoekin loturik, ez helduengan, baizik eta aurrengan. Marijo eta nik aurkeztuko dizuegu. Ikerren ari naiz eta Marijo EHUn eta Elebilab zentroan. Orduan, kontestua zein den da aurrek hizkuntza garapeneko arazoak erakusten dituztela, eta lan batzuek kalkulatzen dute Europan ikasgelako 2 aurrek erakustea, beraz, hortan txartzen dira ere dislexia, disfasia, disgrafia, baina gu ari gara ahozko hizkuntza arazoetaz. Elebakar zein eleaniztunetan gertatzen da, eleaniztasunak ez du arazoa eragiten, baina arazo hauek beste arrazoi bat dute, oraindik definitua ez dena. Eta bestaletik gure kasuan gazte euskaldunen kopurua emendatuz doa, gure aurrak eleaniztunak dira eta suposa daiteke haiek ere hizkuntza arazoak erakustea. Gauza da, erronkak baitugu, ez dakigu gaur egun zenbat aurre euskaldun hizkuntza arazoak dituzten, ez dakigu ere nola identifikatu zer den patologia bat, beraz hizkuntza garapeneko arazoak edo euskara gutxi entzuteagatik izan ditzaketen zailtasunak, eta errandugun bezala Maiarekin, logopeda euskaldunak erabiltzen dituzten tresnak, ez dira egokiak, eta euskarazko tresna fidagarrian eskasa dugu hizkuntza arazoak diagnostikatzeko. Gure helburua lan honetan, Marijorekin, izan da euskaraz lanean ari diren logopedentzako tresna fidagarri bat sortzea, hizkuntzaren garapen atipikoa aztertzeko. Tipikoa ere aztertu behar baitugu, ez dakigu euskarazko normak zoin diren. Eta euskarazko normak definituz, nahi genuke logopedei erreferentzia gisa normak eskaintzea. Orduan metodologia hau izan da, oso garrantzizkoa da egaitea elkarlanean aritu izan girela logopeda talde batekin, iparraldean, eta orai edatzen nahi da, baina 12 bat ortofonistekin, iparraldean ortofonistak deitzen dira, eta gubiok. IGA tresna IGA deitu dugu, 14 proba ditu, eta hizkuntzaren osagai ezberdinak aztertzen ditu, fonologia, lexikoa, gramatika, beraz gogoetatu ditugu hainbat proba. Pilotatu genuen eta jada, aztertu dugu 500 bat aurrengan. Eta horrekin, hor ateatzen dira emaitza batzu, probaka eta adinka, ikusteko pixka bat zer den joera aur tipikoengan. Eta gure helburua da argazki bat ateratzea gero logopedei eskaini alizateko erreferentzia hori. Baina ikusiko dugun bezala tipikoengan ere zailtasunak ager daitezke, Marijok esplikatuko duen bezala. Azkar noa, xetasunetan txartu gabe.
Tresna honekin ikusi nahi duguna da, hizkuntzako atal diferenteetan, ea zer den 5 urte, 6 urte, 7 urte, edo 4 urteko umeek dakitena. Jakina, Euskal Herrian daukagun aniztasuna kontuan izan da, zenbat euskara entzuten duten, edo zenbat euskara erabiltzen duten, aldeak ikaragarriak dira. Baina nahi dugun nolabait referentzia bat bilatu, hizkuntzako atal bakoitzerako, gutxi gora beraz zer izan daiteken normala, gutxienez edo gehienez adintarte bakoitzean. Orduan, tresna honek aukera ematen digu, adibidez, hiztegia neurtzeko, edo auskera, edo hainbat atalak identifikatzeko, eta hemen jartzen dizugun adibide honetan, imaginatu, ume bati erakusten zaio irudi hori, eta esaten zaio hor zer ikusten duzu. Eta ume batek, iparraldekoa baldin bada, esan dezake ardia, edo esan dezake bildotxa, edo, segun eta zenbat euskara entzuten duen, edo esan dezake muto edo mutoina, eta hegoaldean ere, esan dezake oveja edo kordero edo dena delakoa. Pixka bat ikusi nahi duguna da, aniztasun horretan, zer den normala edo zerrez, nolabait balizko indikadore batzuk identifikatzeko atzerapenarenak edo izan daitezkeenak. Hemen aukera asko dauzkagu erantzunetan, eta litekena da, irudi hori ikusita ume batek esatea argia, gaizki ahoskatu duelako, edo hitz baten ordez beste bat gogoratu zaiolako. Orduan guzti hori kontuan izan da, nahi ditugu horrelako norma batzuk bilatu. Gauza bera adibidez aditzetan. Atal honekin, hemen dauzkazuen datuak dira iparraldekoek, askoz ere aurreratu hauak baituaz, hegoaldekoak baino, eta honen arabera badakigu, 4 urteko umeentzat, baino baita 8 urteko umeentzat, laguntzaile batzuk, alegia erresagoa dela, du, dira edo ditu bezalako adizkiak esaten, edo ulertzen ere bai, dio eta die baino. Eta ikusi nahi duguna da, zailtasun hori nola doan gutxitzen adinaren arabera, edo zenbat eta euskara gehiago entzun, eta holako eragileen arabera. Ordan, magik erakusi dizen lehen, zen pixkat iparraldeko datuen zergat, irudi orokor bat, hemen daukagu orain arte hegoaldean aztertuak dauzkagun atal txiki horiek, eta hor ikusten duzen bezala, joera dago ezkerretik eskuinera, adinean aurrera doazen bezala, bataz bestekoak gero eta altuagoak izateko. Baina hor barruan dago izugarrizko aniztasuna adintarte bereko umeen artean. Orduan, iruditzen zaigu, iga, hau izan daitekela oso tresna erabilgarria, hizkuntzaren garapen tipikoa identifikatzeko batetik, jakiteko zer den normaltasuna, eta nolabait hor identifikatzeko gutxiena dakitenek, zenbat jakin behar duten beste bere adinkideekin edo normaltasun horren barruan edo dauden edo ez identifikatu ahal izateko. Iruditzen zaigu, tresna honek aukera ematen duela gainera, ez ume batek hizkuntzan arazoa dituen, orokorrean esatea, baizik eta zehatzago finago ikusteko, agian ume batek dauka arazoa auskeran, baino ez horren beste hiztegian. Edo alderantziz, arazoa ditu hiztegian, baino ez auskeran. Edo gramatikan bai, baino auskeran ez. Horrelako gauzak identifikatzeko aukera eman dezake. Eta helburu nagusia, gure abia puntua hau egiteko eta jarraitzeko nolabait bultzadizua da, euskal logopedek edo euskararen garapenarekin edo umen terapian, hizkuntza terapian lanean ari direnek daukaten zintasun horri, tresna eskasi horri, nolabait, erantzun bat emateko saiakera bat. Eta horixe da. Mila esker, Mari eta Mari Jose. Bueno, 5. jarraituko dugu. Osasun arloko langileok nork zaintzen gaitu? Albaro Osada, Osasunbideko laneko arriskuen prebentziorako zerbitzua. Egunon, aurkezpenan esan bezala, ni prebentzio teknikaria naiz, Osasunbidean, eta, azken 2 urtetan egin dugun lanaren aurkezpena egitera nator. Sarrera moduan, azaltzea zer den prebentzio zerbitzua, prebentzio zerbitzua da, langileen osasuna eta segurtasuna bermatzea helburu duen profesionalen taldea. Horretarako ekintza preventibo desberdin asko eramate ditugu aurrera, eta esatea aholkularitza organo bat bagarelagu, eta hala izan da, bai enpresari, da hauen arduradunei eta baita langilei eta hauen ordezkariei aholkularitza ematea dugula helburu. Hori horrela izan da, argi dago, azken 2 urtetan izan ditugun 6 olatu hauetan zehar, zeregina izan dugula, nahiko zeregina, eta gainetik bada ere, saiatuko naiz azaltzen horietako batzuk.
ainaltakorrak izan dien protokolo hoietan, edo hoietako askotan lan egitea tokatu zaigu, denboran zehar, formakuntzan edo prestakuntzan bereziki esfortzua egitea tokatu zaigu, 600 bat ikastaro teoriko-praktiko antolatu izan dugu, eta horietatik ia 6.300 langile pasatu dira gure eskutatik, eta aktibitate hau mantendu izan da bi urte hauetan zehar. Arakatzean edo rastreoan ere esfortzu berezia egin behar izan dugu, profesionalen arakatzean, hor ikusten dituzuen datu horietan, 5.300 positibo inguru izan ditugu bi urte hauetan zehar, eta positibo hauek lanean 6.000 eta piko kontaktu sortu dituzte, eta guzti hauekin hauen osasunaren jarraipena egitea egokitu zaigu, eta probak eta eskaini ez, momentuko probak, PCR-ak diela, eta bar. Eta baita kribatuak edo broteak ematen ziren momentutan ikertzea ze faktoreak izan zitezken neurriak jartzeko. Langile ezaugarrien egoeraren kudeak eta ere egin behar izan genuen, batzutan lanpostutatik bereiztuz, edo lan arriskutsu batzuetatik aldenduz, eta buen osasunaren jarraipena ere egitea egokitu zaigu. Bakizue hor, batez lehenengo olatuan ekipoak erosteko kriston saltasunak egontzela mundu mailan, eta aldi berean ere oso kalitate txarreko ekipoak merkatuarazi zituztela, eta orduan gure lana izan zen erosten ziren ekipo hoien kalitatea bermatzea, edo gutxienez aztertzea. Eta hor dokumentazioa aztertuz, baino baita txerriko laborategiekin, entxegu laborategiekin kontaktuan jartzea, hemengo laborategietara entxeguak egitera bidaltzea ere, kalitate hori bermatzeko, eta hor honek ere kriston lana suposatu zigun. Arreta puntu bereziak irekitzen joaten ziren einean, lehenengo olatuan, planta berria ziela, edo probak egiteko lekuak, PCR-ak, edo txertodromoak, edo bakunodromoak deitzen dienak, edo zirkuito bereiztuak, arnaz zirkuituak eta horrela, olakotan ere aholkuak ematea egokitu zitzaigun, baita foroak esarri batez ere gure babesa maskarilla musukoak entzen genuen leku horietan, horre relax gelatan, kafetegitan, baina baita bilera gelatan eta terapia grupalak ematen ziren areto horietan, eta esfortzu bereziki gogorra suposatu zuena ere ventilazioan edo aireztapenan inguruan, bai neurtuz, klimatizazioa, zenolako berriztapenak geneuzkan, edo CO2 neurgailuekin ere ventilazio naturala zegoenean bermatzeko aireztapen hori. Zero prevalentzia, osasun publikoak bultzatutako zero prevalentzia kanpainan ere parte hartu genuen, honen antolakuntzan eta pisu nahikotxoa izan genuen hontan, osasun bideko datuak dira horiek, eta parte hartzea oso hartua izan zen, eta honek ere lantzama importantea suposatu zigun. Txertaketa kanpainan ere gure ardura izan zen, preventibarekin batera, osasun bideko langileen txertaketan, eta daturik garrantzitsuna langileen txertaketa estaldura 95% heldu zela, oso datu garrantzitsua txertaketa kanpainekin konparatuz. Pandemia honek sortu duen gainkarga emozionalan egingunuan ere lan egitea tokatu zaigu, inkesta pare bat luzatu genien langilei, autobaloak eta inkesta pare bat, baina baita elkarrizketa individualak, behar psikologikoak zeuskaten langileentzat, talde sesioak, ventilazio emozionalan inguruko sesioak, eta mota desberdinetako sesioak, eta baita erasoren bat jaso duten langileen jarraipena orain arte egiten genuen bezala, baina hortan ere ibili izan gara. Eta, argi denez, kutsatu den jendearen osasunan jarraipena egin izan dugu, ikusten duzuenez horrez dago jarraipen bat erabatekoa, olatuek usten ziguten momentutan batez ere egin dugu lan hau, ikerketaren bat ere bultzatu dugu, ikusteko zein izan den COVID-aren eragina gure langineengan, hemendik aste batetara, pare bat astetara aurkeztuko ditugu emaitzak,
Eta, bukatzeko kontingentzia profesionalen inguruan behar diren informeak eta hortan aritu izan gara. Ikusten duzuenez hemen, ez dugu izan aspertzeko momenturik izan, lana izan dugu desente, baina aurrera begira ere, igual ahulgune batzuk ere izan ditugu, edo ikusi dugu izan ditugula, eta aurrera begira ere erronka batzuk. Ikusten dugu garrantzizkoa da litzatekela material kritikoen erreserba bat izatea, eta hauek izan daitezke ekipo sanitario batzuk, edo babes ekipo batzuk, erreserba izatea, barruko airearen berriketan edo aireztapenean ere indarra jarri beharko dugula, gerora begira proiektutan indarra jarriz eta gero profesionalen inguruan, hauen profesionalen osasun mentalan zaintzeko baldia beharko ditugula, atzo esaten zenuten bezala, eta formakuntzan ere indar gehiago jarri beharko dugula, batez ere arrisku biologikoan formakuntzan, babes ekipoen erabileran ere formakuntza beharko dugula, eta prebentzioan, eta bidatu ja bukatzeko, gerora ere etor daitezke olako larrialdi egoera batzuk, eta hoien aurrean prest egoteko kontingentzia planak aurretik prest izatea garrantzia litzateke, eta argi dago pandemia honen pisu gehienak osasun publikoak hartu duela, eta osasun publikoa ere indartu beharko genukela. Mila esker. Mila esker, Álvaro. Azkenekoa, 850 hilabete bitarteko aurre euskaldunen komunikazio garapena neurtzeko tresnak. Mari Jose Ezeizabarrena, EHU, Letren Fakultatea. Hemen gabiltza klinikatik tresnetara, tresnetatik klinikara, goizeko saiontan hori esparru batatik bestera mugitzen. Eta tresnetan, hau da gaurko 3. Aurrenekoa izan da helduekin, afasiadun helduekin, bigarrena izan da aurrekin, baina aur koiskorrekin, eta orain aurkeztuko dizudana da oso aur txikiekin, aur txikien hizkuntza garapena neurtzeko behar duen, balio duen tresna baten aurkezpena. Eta berez tresna hau pentsatuta dago 8 hilabetetik 4 urtera bitarteko ume euskaldunen nolabait diagnosi azkar bat egiteko, hizkuntzarekin arazorik baduen edo ez. Orduan berez, tresna hau da 3 tresna dira, segun eta zein adintarteetarako. Eta hau berez da ingelesiako sortu zen tresna baten euskararen bersioa, duela 20 urte hasi ginen tresna honekin, eta orain aurkeztuko dizkizu egun datuak badira horren garapenaren aurrera urrats bat emanda, nola erabilera klinikorako edo izan daiteken tresna baten aurkezpena. Orduan, KGNZ eta bezala izendatzen dugu tresna hau da komunikazio garapena neurtzeko zerrenda. Hau da, hiztegi zerrenda bat, eta hor gurasoek esan behar dute, nire umeak badakizki hitz hauek edo ez dakizki hitz hauek oraindik. Hori da oinarria nagusiki hola labur kontatzeko. Orduan, daude 3 tresna, tresna horiek argitaratuta daude, Uztaro aldizkarian aurki ditzazkezue begiratu bat eman nahi izan ezkeroz, eta berez dauzkate osagai diferenteak. Adintarte diferentetarako deseinatuak diren einean, horrenekoa da urte pasatxo arteko umeentzat, 15 hilabetera arte, bestea da 2 urte terdiak arte, eta bestea da 2 urte terditik 4 urtera bitartean gutxi gora bera. Hortan, aurreneko tresnak, aurreneko galdetegian sartzen dira, 80 hitz, itzeko zerrenda bat, eta gurasoek markatu behar dute, zure umeak ulertzen alditu hitz hauek, edo esaten hasita aldago hitz hauek, besterik gabe. Eta 5-10 minutuan bete daiteken zerbait. Bigarren tresnak sartzen du bai hiztegiaren ekoizpena eta baita beste egiten pare bat ere, eta 3. sartzen du bai hiztegia eta baita pixka gramatikaren gaineko galdera batzuk ere. Hau da pixkat hori tresnaren emaitza eta orain joango naiz emaitzetara. Aurkeztuko dizkizuetan datuak daude 2400 gurasok betetako galdetegietan oinarrituta. Eta horrelako tresna batek aukera ematen digu, nolabait pertzentilak identifikatzeko. Adibidez, ez dakit ikusten duzu, baina hemen ezkerreta daukazue 8 hilabetetan, eta eskuinetara daukazue 15 hilabeteko umeek, zenbat hitz ulertzen dituzten. Eta adibidez, 15 hilabeterekin ikus dezakegu ume batzuk ulertzen dituztela 70-tik gora hitz, eta beste batzuk berriz, adin berekoan,
oraindik ere ez dituzte ulertzen ez da bost ere. Bai? Orduan, anistasun horren berri emateko aukera ematen digu tresna honek, eta marra beltzari erreparatzen bali mediozue, marra beltz horrek erakusten du mediana. Marra hortatik gora, da erdia, umeen erdiak dakizkite hitzoie baino gehiago, eta marra horretatik behera, umeen erdiek hori baino balio txikiagoa dute iztegin neurrian. Piskatola azkar kokatzeko. Tresna hau, hemen erakusten dizudan hau, da 8 hilabetetik 15 hilabetera umeek zenbat hitz ulertzen dituzten. Eta ikusten duze, anistasun hori goruntz doala, baina anistasun zabala dagoela adintarte guztietan. Grafika hontan daukagu berriz, umeek zenbat hitz esaten dakiten. Beti ere gurasoen arabera, berak dira informatzaileak. Eta hor ikusten duzu, kajenez eta 1, 2, 3 tresnak bateratu ditugu hor, eta begiratu diozu marra beltzari, erdiko marra beltzorri. Marra beltzorrek erakusten digu mediana. Alegia, laginaren erdiak balore hori edo handiagoa du, eta laginaren erdiak balore hori edo txikiagoa du iztegin neurri bezala. Eta erreparatu baita ere, barreneko marra gorriari. Marra gorri horrek erakusten digu pertzentila marra. Alegia, hizkuntza atzerapen arriskuan egon daitezken umeen iztegin neurriak. Hemen dauzkazue, nolabait pixkate aurreko 2 grafikak bateratuta eta simplifikatua. Orduan, ezkerraldean daukazue marroi antzeko horrek erakusten digu, zenbat hitz ulertzen dituzten, 8 hilabete eta 15 hilabete bitarteko umeek, batez beste, eta urdinak erakusten du zenbat hitz esaten dakizkiten 8 hilabetetik 4 urtera bitarteko umeek, hilabeteka. Bai? Orduan, guk tresna hau erabili nahi dugu jakiteko zer den normala edo, baina batez ere zer ez den normala. Alegia, atzerapen arriskuan edo egon daitezken umeek ze balio erreferentzia izan dezakegu. Eta, grafika hori ez da pasaizkeneko versioan. Bueno, tresna honek aukera ematen du hori erakusteko ere. Barkatu, grafika bat falta zaigu ezkeneko versioan. Orduan, iruditzen zego kajenez eta labur hauek, tresna aproposak izan daitezkela 4 urteak bitarteko aurre euskaldunen zera gaitasuna ebaluatzeko, eta batez ere bere adinkideekin nolabait pertzentilak kalkulatzeko. Tresna hau estandarizatua dago, kopuru handi batekin testatua dago, eta baita beste azpitesta batzuk eta egina daude barnean. Orduan tresna hau erabiltzeko prest legoke, betetzeko erreza da, edozein guraso bete dezakena 10-15 minutuan, eta iruditzen zaigu erabilera klinikorako praktikoa eta egokia izan daitekela, hainbat eratako ikerketak egiteko. Orduan, prest geundeke, inork pediatrak edo logopedia esparruko jendeak hau erabili nahi balin badu eta gurekin harremanetan jarri nahi balin badu, gu oso pozik geundeke nolabait tresna honen erabilera edatu kliniko bat emango balitzaio. Besterik gabe. Eskerrik asko. Mila esker, Mari Jose.